Kaixo! Euskaltegira noa. Aurten egaten nahi ez eta ikastaroan izena eman nuen eta ikasten hasien naiz. Jo, nik eba dauket horren beharra, baina tira, azkenen beti dauketa itzakin bat hortan ez hasteko. Bai, ni doleixe ibili naiz, baina azkenen kontatu naiz ezin dezaketela gehiago atzeatu. Hizkuntzarekin ongi moldatzen naiz, baina probetxu ateatzekotan ezin besteko da beste urrats bat gehiago ematea. Arrazoi dezu, nikoen dela 2 urte atean unega titulua eta ena izan mutzen. Hizkuntza berbezala menperatzez gain, lan eskaintza gehiago ditut eta hola, hizkuntza eta lana bik uztartzea lortu dut. Bueno, behan dutzen nahi zait eta beste bat enengo gea, bale? Venga, gero arte! Euskara ikasi eta hobetzeko, ikastaro eskaintza zabala duzu Euskaltegian, ikastaro motzak zein luzeak. Eta euskara zerbitzuek diru laguntzak eskaintzen dituzte.